Eman diote Eusko Legebiltzarrean eta Inigo Urkulluk Jaurlaritzako lehendakariak egin du urte politikoko lehen hitzartea. Politika orokorreko osoko bilkura izan dute parlamentuan goizeko 9:30 arratsaldean zehar, segida du eztabaidak talde politikoen hizketaldiekin. Iragarria zenez, akordioek berebiziko garrantzia izan dute Urkulluren hitzaldian. 5 herri akordio eskaini dizkie taldeei elkarrizketarako eta adostasunerako oinarri izan daitezen. Hauek dira zehazturiko lehentasunak: gizarte kohesioa, lana, industria eta garapen jasangarria, klima larrialdia eta erronka demografikoa eta gazteria. Lehendakariaren esanetan, itun horiek giltzarri izango dira egungo zailtasunak gainditzeko. Era berean goizean, lehendakariak kezka azaldu du 1969ko estatutuaren betetze mailarekin. Halaber, zehaztu du haren ustetan autogobernua inflexio puntuan dagoela eta adierazi du ezinbestekoa dela hura sakontzea, eguneratzea eta zabaltzea. Arratsaldeon guztioi. 40 neurri aurkeztuko ditu Urkulluk iragarri duenez eta aldatu ditu horietako zenbait. Behin baino gehiagotan errepikatu duena, baina Arabak, Bizkaiak eta Gipuzkoak dituzten erronkei aurre egiteko modua izan da, lankidetza. Badakit oraindik garai zailak biziko dituguna. Iraganean gai izan gara sortu zitzaizkigun zailtasunak gainditzeko. Itxaropena ez ezik, konfiantza eta uste osoa ere badaukat. Berriz ere gaindituko dugu aurrean dugun erronka eta indartuta aterakoa. Geroago, oposizioko alderdien kideen txanda izan da eta haien balorazioak plazaratu dituzte entzun. Euskal Herria Bilduk ikusi duela desproportzio bat, ezta? Herritarrek eta oro har, uste gizarteak orokorrean bizitzen ari garen guzti horren neurriaren artean eta gaur Urkullu lehendakariak hemen egin duen planteamenduaren inguruan edo proposatu digunaren inguruan, ¿es? Sí que apreciamos y sí que tenemos que denunciar también una vez más, porque no es la primera vez, una clamorosa falta de autocrítica en la intervención del lehendakari. Horregatik itxaron egin behar dugu, ondo aztertu behar dugu zertan datzaten esandako, iragarritako neurri guzti horiek eta benetan jakiteko hain berriak diren. Nafarroara salto 0-3 zikloko lan gatazka soka luzea edukitzen ari da. Konponbidea eman nahian Nafarroako alderdi politiko gehienek itun bat sinatu dute bart. PSNek, Geroabaik, EH Bilduk, Ahalduguk eta Ezkerrak bat egin dute honetan. Dokumentuan jaso dutenez, Nafarroako 2023ko aurrekontuen aurreproiektuan 4,3 milioi euroko diru saila egongo da udalen eta Nafarroako gobernuaren aurreskoletako langileen soldatak berdintzeko eta hezkuntza laguntzarako 100 jardunaldi osatzeko adina langile hartzeko. Hala, Navarra Suma bakarrik gelditu da parlamentuan 0-3 zikloaren auzian. Eider Garde 0-3 plataformako bozeramailea. Akordioa bera pinta ona daukela, baina nolabait ez dago kalendarizazio bat planteatzen diren akordio edo neurri guztietarako, ez? Urte eta hitz egiten du akordioak ez du zehazki egutegi bat ezartu. Eta hezkuntza, Euskal Autonomia Erkidegora bueltan, hezkuntza legearen aurreproiektuak eztabaida eta haserrea piztu du egunotan, adostutako itunean jasutakoen bueltan bereziki. Hasiak dira alderdi politikoak, sindikatuak eta hezkuntza eragileak euren iritziak plazaratzen. Esaterako, lege aurreproiektuarekin oso kritiko agertu da. Esteilda salatu du besteak beste Euskal Eskola Publikoa ez duela lehenesten hezkuntza eragile nagusien ekarpenak alboratu dituela, ikastetxe pribatuen erreskatea bermatuko duela eta segregazioa areagotuko duela. Nagore Iturrioz Esteila sindikatuko kidea izan da gaur gurean. Dualtasun hori, gure hezkuntza sistemaren arazorik larriena den dualtasun hori eta segregazioen iturri den hori bermatzen du eta nolabait blindatzen du, ez?
Okerren egia esan, azken dokumentuari begira, da lege honek ezer gutxi esaten duela. Hau da, altzan izan hezkuntzan inguruko edozein tratatu neoliberalegia esan. Dokumentuak orokortasunen aritzen da, eta gero hau gauzatzeko benetan dekretuak behar izango dira, bai? Dekretuak eta dekretu horiek ez dira legebiltzarretik pasa beharko, horiek hezkuntza sailak hartu ahalko ditu alde bakarrez, eta gaina dokumentuaren azken xedapenean dion bezala urgentziaz egin ahalko dira. Eta horiek dagoeneko egiten ari dira. Bestaldetik, baliteke koronavirusaren pandemiaren amaiera gertu egotea, hori da behintzat Osasunaren Mundu Erakundeko zuzendari nagusiaren mezua. COVID-19aren aldaera gehiago agertu baino lehen, aukera hau aprobetxatu beharrekoa dela esan du, hain zuzen ere, bada berriro ere atzera ez egiteko, pandemiaren azken txanpa honetan ezinbestekoei erreparatu die gaur gurean, Miren Basaras, mikrobiologoak entzun. Une honetan behar duguna da nolabait esateko esfortzu handiak egitea bereziki virusaren bilaketa horretan esango genuke. Ez da positibo horiek detektatzen direnean eta antzematen direnean bereziki beraien ze aldaerekin kutsatuak dauden, aldaera berriak dauden, ala ez dauden, sortzen diren, ala ez. Eta Ipar Euskal Herrira begira biharamuneko pilula debalde eta medikuaren errezetarik gabe eskuratu ahalko dute emakume guztiek. Oraingoz, 26 urtetik berakoentzat baino ez da doakoa. Horrela izango dela esan du bederen Frantziako osasun ministroa François Braunek. Ahatik, oraindik ez du esan neurria noiz sartuko den indarrean, baina seguratu du 2023ko gizarte segurantzaren lege proiektuan sartuko dutela. Irailaren 26an aurkeztekoa dute lege proposamen hori Frantziako ministroen kontseiluan. Hala, Ipar Euskal Herriko andreek farmazietan, ikastetxetako osasun zerbitzuetan eta sexu osasunerako zentroetan eskuratu ahalko dute haurdunaldia eragozteko larrialdiko pilula. Eta Ion Parot eta Jeix Esnal Euskal presoen baldintzapeko askatasun eskaerak onartu ditu Parisko Dei auzitegiak. Bakegileek jakinarazi dutenez. 1980ko apirilean atxilotu zituzten biak, etaren Argala komandoko kide izatea leporatuta eta biziarteko kartzela zigorrera kondenatu zituzten Parotek 2025tik zuen baldintzapean aske gelditzeko aukera eta Esnalek 2028tik, baina gaur arte egin dituzten eskaera guztiak ukatu dituzte Frantziako justiziak. Ion Parot eta Jeix Esnal Frederik Aramburu Sistor ikur bilakatu dira azken urteetan eta haien askatasun eskaera garrantzia berezia hartu du Euskal Herriko gatazkaren konponbide prozesuan parte hartzen ari diren eragileentzat. Eta ekonomia arlora salto Eustatek gaur eman ditu kontu ekonomikoen 2022ko bigarren hiruhilekoari buruzko datuak eta zuzendu egin ditu uztailean aurreratutakoak. Orduan esan zuen Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako barne produktu gordina ehuneko 0,9 zela aurreko hiruhilekoarekin alderatuta, baina orain informazio gehiago bildu ondoren ehuneko 1,1 igo du hazkundea. Udazkena eta negua ekonomia aldetik gogorrak izan daitezkeen zantzuak eta usteak zabaltzen ari dira eta eurogunean atzeraldi bat izan daitekeela dioten iragarleak ez dira falta. Egoera horretara ordea datu makroekonomiko honekin iritsiko da Euskal ekonomia. Udari buruzko lehen datuak hilabete barru jakingo dira, baina turismoaren ekarpenei esker datu positiboak espero dira. Udaren aurrekoak berriz baieztatzen dute hazkunde erritmoa apaldu egin dela 2021arekin alderatuta, baina ez gehiegi urteko lehen hiruhilekoan alderatuta bada aldaketa esanguratsu bat 2021 amaieran eta 2022 hasieran industria izan zen hazkundearen motorra pandemiaren unerik gogorrenetan, galdutako ekoizpena berreskuratzen ari zelako, baina Ukrainako gerrak eta areagotutako energia krisiak kalte egin diote industriari, ehuneko 2,4tik ehuneko 1,1 jaitsi da haren hazkundea. Manufaktura hutsari dagokionez, ehuneko 2,8tik ehuneko 1,7 moteldu da.
Kultura arloan berriz Donostia saria jaso du David Cronenberg zinemagile kanadarrak eta eskertuta agertu da Crimes of the Future haren azken filma erakusten ari dira jaialdian. Zinemagile kanadarrak Donostia zinemaldiaren 70. edizioko bigarren Donostia saria jaso du bart Victoria Eugenia Antzokian egindako galan. Gaspar Noé zuzendari frantziarrak eman dio saria eta ondoren Crimes of the Future proiektatu da. Cannesko azken zinema jaialdian lehiatu zen film berria. Azken hamarkadetako zinemagile berezienetako bat dela esan zuten zinemaldiko ordezkariek eta orain arteko bideari eusteko asmoa azaldu zuen kanadarrak. Lerroburuekin bukatzeko berriz nazioarteko gaiei helduta Ukraina izan dute hizpide azken orduetan Nazio Batuen erakundearen batzar nagusian New Yorken. Erakundeko kideek nabarmendu dute irmoki jarraituko dutela Ukraina babesten, bestalde Europako Batasunak iragarri du Errusiaren kontrako zigor gehiago ezarriko dituztela. Europar Batasuneko diplomazia buruak esan du Errusiak bide gatazkatsuan segitzea aukeratu duela, dioenez hori bistan da. Ikusirik Putinek biztanleriaren mobilizazio partzialera deitu duela, ohartarazi duenez, kontuak eman beharko dituzte Errusiak bertako buruzagi politikoek eta erreferendumek antolaketan esku hartu nahi duten guztiek. Baita giza eskubideen urraketak egin dituztenek ere, bihartik hilaren 27 Donbasen egitekoak dituzten galdeketei erreferentzia eginez. Izan ere, bertako herritarrei galdetuko zaie ea Errusian sartu nahi dute. Horrela, heldu diezaiogun eguneko argazkiari. Aipatu bezala, urte politikoari hasiera eman diote goiz honetan Eusko Legebiltzarrean. Iñigo Urkullu lehendakariak azaldu duenez, krisi global baten eraginpean gaude eta 3 esparru azpimarratu ditu: soziodemografikoa, ekologiko eta energiakoa eta azkenik ekonomikoa. Alde horretatik, 5 herri akordio proposatu nahi ditut. Aparteko testu inguru historiko, nazioarteko, ekonomiko eta sozial, eta aurrekaririk gabeko honi aurre egiteko. 5 akordio horiek desafio bat dira, eta norabide honean aurrera egiteko aukera ematen digute. Horrekin batera 40 neurri aurkeztu ditu lehendakariak, besteak beste 2026ko etxebizitzaren itun soziala, osasun plan berria lehen arreta indartzea eta 358 mediku gehiago eta osasun mentalerako estrategia berria. Badakit oraindik garai zailak biziko dituguna. Iraganean gai izan gara sortu zitzaizkigun zailtasunak gainditzeko. Itxaropena ez ezik, konfiantza eta uste osoa ere badaukat. Berriz ere gaindituko dugu aurrean dugun erronka eta indartuta aterakoa. Lehendakariaren diskurtsoaren ondoren oposizioko alderdien kideak agertu dira eta euren balorazioak plazaratu dituzte. Euskal Herria Bilduk ikusi duela desproportzio bat, ezta? Herritarrek eta oroar gizarteak orokorrean bizitzen ari garen guzti horren neurriaren artean eta gaur Urkullu lehendakariak hemen egin duen planteamenduaren inguruan edo proposatu digunaren inguruan, ez? Sí que apreciamos y sí que tenemos que denunciar también una vez más, porque no es la primera vez, una clamorosa falta de autocrítica en la intervención del lehendakari. Horregatik, itxaron egin behar dugu, ondo aztertu behar dugu zertan datzaten esandako, iragarritako neurri guzti horiek eta benetan jakiteko hain berriak diren. Nafarroara begira aipatu dugu lerroburuetan ere. Erabaki dute 4,3 milioi euro gehiago jartzea Nafarroako 03 ziklorako. PSNek geroa baik EH Bilduk ahal duguk eta ezkerrak izenpetu dute akordioa. Horrela hezitzaileen lan baldintzak eta geletako ratioak hobetu asmo dituzte. Sandra Urra.
Atzo talde parlamentario guztiak Navarra Suma ezik itun bat sinatu zuten 2023ko aurrekontuen aurreproiektuan 4,3 milioiko diru partida bideratzeko, hain zuzen ere udalen eta Nafarroko gobernuaren aurre eskoletako langileen baldintzak berdintzeko. Gaur aldiz osoko bilkuran Navarra Sumak mozio bat aurkeztu du itun hori nahikoa ez dela esanez eta hobekuntza batzuk proposatuz, baino denek berrirore kontra bozkatu dute. Azken berri hauek jakinda 03ko plataformak adierazi du ez direla guztiz fido honekin eta ikusi beharko dela 2023ko aurrekontuetan zer gertatzen den. 03 plataformako gatazkak luzera jo du, bada konponbidea eman nahian Nafarroako alderdi politiko gehienek itun bat sinatu dute. Navarra Suma aldiz bakarrik gelditu da parlamentuan, lege proposamen bat aurkeztu zuen 03 zikloko haurreskoletako langileen lan baldintzak hobetzeko. Gainerako talde parlamentarioek baina uko egin diote proposamenari oportunista eta zindikotzat jota. Horren ordez, itun bat sinatu zuten asteazkenean alderdi gehienek eta alderdiek erabaki duten Nafarroako 2023ko aurrekontuen aurreproiektuan 4,3 milioi euro gehiago jartzea 03 ziklorako. Zehazki haurreskoletako langileen solatak berdintzeko eta geletako ratioak hobetzeko. Hala ere, 03 plataformak ohartarazi duenez, dokumentuan ez dute gutegerik zehaztu planteatzen diren neurriak ezartzeko. Akordioa bera pinta ona daukela, baina nolabait ez dago kalendarizazio bat planteatzen diren akordio edo neurri guztietarako, ez? Urte eta hitz egiten du akordioak ez du zehazki egutegi bat ezartzen, ez? Plataformak gogoratu du gainera hainbatetan akordioak egin direla, baina gerora ez dira bete. Azkeneko urtetan edo azkeneko legegintzaldietan 03an hainbat akordiotara iritsi direla, gerora bete ez direnak, orduan mesfidati gaude ere akordio hau beteko den edo ez. Bien bitartean Nafarroako parlamentuko taldeek konpromiso irmoa dutela ziurtatu dute. Izan ere hezkuntza laguntza progresiboki indartu asmo dute, Europako ratioetara iristeraino. Hori bai, akordioak aurrera egin dezan beharrezkoa izango da 2023ko aurrekontuak onartzea. Horregatik 03 plataformari egokiagoa iruditzen zaio legez arautzea. Handiagoak eta borondatea handiagoa behar da. Ezinbestean kudeaketa amankomun bat behar dela 03rako, ez oraingoa, azkenean udal bakoitzak erabakitzen duelako nola kudeatu. Lan gatazkekin jarraiki ArcelorMittalek aurkeztutako aldi baterako erregulazio espedientearen negoziazioek aurrera jarraitzen dute eta gaur goizean bildu dira hirugarrenez sindikatuak eta zuzendaritza. Ekoizpen arazoak argudiatuta hartu du enpresak erabakia eta erregulazio onartuz gero 2023ko abenduaren 31 arte egongo litzateke indarrean. Aiara de Urreta kazetariak azalduko dizkigu auziaren nondik norakoak. ArcelorMittaleko zuzendaritzak enplegu regulazio espedientea proposatu du Espainiako estatu osoan. Espedientea eztabaidatzeko negoziazio batzordea eratu du enpresak eta bertan ELA, LAB, UGT eta Komisiones Obreras sindikatuek parte hartzen dute. Asteazken eta ostegun bitartean batzarrak izan dituzte sindikatuek zuzendaritzarekin eta adibidez asteazkeneko bilera emaitzarik gabekoa izan zela salatu duelak. Emaitzarik gabeko bilera bat izan zen. Ostegunekoan aldiz, labek espero du enpresak proposamen bat aurkeztea. Espero dugu datu zehatzagoak egotea eta proposamenen bat negoziaketaren barrenin. Elak berriz ez du esperantzarik. Bilera badago, ez daukagu esperantza hondik, gure ustetan egin beharko zan lehenengo gauza esperientzia kentzea delako, ez dagoelako inungo arrazoirik. Enplegu erregulazioen arrazoiak argudiatzeko, ArcelorMittaleko zuzendaritzak emandako informazioa eskasa da ELAK eta LABek uhartarazi dutenez, eta horregatik informazio gehiago eskatu dute. Informazio asko gehiago behar degula, lan kargei buruz, lan zentru bakoitzeko informazioa eskatzen dugu, abuztuaren 31 arteko kontuak ere bai. Izan ere, sindikatuek argi dute enpresak ez dituela arrazoi ekonomikoak erregulazio espedienterik ezartzeko, eta horren adierazle da 2021an 13.000 milioi euroko irabaziak izan zituela, eta aurtengo lehendabiziko hilabeteetan errekorreko irabaziak izan dituela gainera. Eta datu ekonomikoak bakarrikan nahi ditugu ikustarazteko dituzten onura erraldoiak hoiek asumitzeko inongo arazoa ez dutela ematen, langileak etxera bialdi gabe. Edo nola ere negoziazioak jarraitzen du, sindikatuek baina uste dute Arcelorreko zuzendaritzak bere horretan jarraituko duela.
Bestetik, greban daude Nafarroako Gureak enpresako langileak, asteazkenean hasi dituzte lanuzteak eta gaur zein ostiralean ere joko dute. Grebara beharginek modu horretan salatu nahi dute blokeatuta dagoela enpresako lan-hitzarmenari buruzko negoziaketa eta gogorarazi dute hainbat exigentzia egin dituztela lan baldintzei dagokienez. Nagusiki, soldatak kontsumoko prezioen indizearen arabera igotzea eskatzen dute eta udan lanean jasaten dituzten temperatura altuak direla eta neurriak hartzea ere Muntaia lerroetako zuzendaritzak ezarritako lan denborak oso laburrak direla seinalatu dute ere. Oraingoz, dena den, zuzendaritzak uko egin dio langileen eskaera nagusiak onartzeari. Eta aipatu dugu energiaren krisi batean eta inflazioa 10%tik gora dagoela, Euskal Negozio Kolektiboak aurrera pauso handia eman du Arabako metalgintzan akordioa lortu dute SEA patronalak eta sindikatuen ordezkaritzaren gehiengoak, LABek, Comisiones Obrerasek eta UGTek lan hitzarmena adostu baitute 2025 urterarte. Elakuko egin dio akordiorako oinarrian egoteari, gabezi handiak ikusten dizkiolako testuari. Batera edo bestera, sektoreko 25.000 beharginek lan ituna izango dute atzeraldi hotsa gero eta ozenagoa den honetan, eta Bizkaian eta Nafarroan gori-gori dauden metalgintzako lan gatazkek badute erreferentzia bat adostasunerako. Hala sektorean egitekoak ziren greben atarian lanuzteak baztertu egin dituzte akordiora batutako sindikatuek. Beraletik, elak berretsi egin du UGT, Comisiones Obreras eta LABek, SEA patronalak Arabako metalean lortutako akordioa errefusatzearen erabakia. Izan ere, hitzartutako soldata igoerek ez dute eraginik izango. Sektoreko langileen 80%-rengan gutxi gora bera haien enpresek soldata akordio propioak baitituzte. Elak dioenez, sektorearen gehiengoak baditu 2017ko hitzarmeneko taulen oso gainetik dauden soldata itunak, beraz soldata errealak ez dute hobekuntzarik nabarituko. Lan gatazken bueltakoekin bukatzeko berriz, Gasteiztik mugitu gabe Mercedes-Benzek beste urrats bat egin du aurrera etorkizunean autoelektrikoak Euskal Herrian egin ahal izateko fabrika handitzeko planaren berri eman dio Gasteizko udalari eta zehazki ia 24 hektarea hartuko lukeen instalazio berri bat eraikitzea proposatu dio. Gorka Hurtaran alkateak jakinarazi dio ez diola inolako trabarik jarriko asmo horri eta beharrezko baimenak emango dizkiola. Alemaniako multinazionalak agindutako 1.200 milioi euroko inbertsioa bermatuko luke horrek, tramiteak lehenbailen hasiko dituztela esan du Hurtaranek, naiz eta ez duen eperik jakinarazi aurreratu du hala ere denbora beharko dela. Mercedesek hurrengo 5 urteetan egin nahi du fabrika elektrifikatzeko plana. Luze gabeko lan baldintzak finkatuta, prozesua erraztu beharko luke horrek. Edonola ere, gauza asko daude argitzeke oraindik, langile batzordeak berriki gogorarazi duenez besteak beste, zein automodelo ekoitziko duten han edota zenbat. Lanen zati bat Europako Next Generation funtsekin finantzatuko nahi dutela, gainera eta hori ere argitzeke dago. Gaiz aldatuta berriz, energia berriztagarriei helduta, energia komunitate berria iragarri dute Lasarte Horian 1000 erabiltzaile hornitzeko xedearekin. Udane Arbeok emango dizkigu jarraian xetasunak. Estrategikoki kokatutako 6 instalazio izango dira Lasarte Horian sortuko duten energia komunitate berrian. Eta bertan panel fotovoltaikoak jarriko dituzte. Horien bidez autokontsumorako erregimenean udalerriko eremu eta auzo guztietara energia garbia eta berriztagarria eramatea bermatuko dela ziurtatu dute eta aurreikuspenen arabera udalerriko 1000 familia eta denda hornituko ditu proiektu honek. Horren bidez, argindarraren fakturan 130 aurrezteko aukera izango dute herritarrek. Milioi eta erdi euroko inbertsioa bitarte Lasarte Horian energia komunitate bat sortuko dute. Udalerriko ia biztanle guztientzat energia trantsizioa ziurtatuko duen Euskal Autonomia Erkidegoko lehen tokiko energia komunitatea izango da. Estrategikoki kokatutako 6 instalazio izango dira eta bertan panel fotovoltaikoa jarriko dira. Horien bidez, autokontsumorako erregimenean udalerriko auzo eta eremu guztietara energia garbi eta berriztagarria eramatea bermatuko dela ziurtatzen da.
Aurreikuspenen arabera, udalerriko 1000 familia eta denda hornituko ditu, eta horri esker argindarraren fakturan 130 aurreztuko dute. Plakak ere hauetan jarriko dira, Michelin kirolgunean, Garaiko etxea Landaberri ikastolan, Sasoeta ikastolan, Zumabur ikastetxe publikoan, Zabal eta Frontoian eta Basaundi auzoan. Horrelako proiektuen garrantzia azpimarratu du Jaurlaritzak. Autokonsumorako komunitate energetikoak herritarren parte hartze aktiboa ate ireki bat dira eta apustu jasangarri bat dira ingurumenaren, gizartearen eta ekonomiaren aldetik. Azpimarratzekoa da gainera, Arabak, Bizkaiak eta Gipuzkoak energia mendekotasun handia dutela, 190tik gorakoa. Horri konponbidea eman nahi dio Jaurlaritzak. Egoera konplexuan bizi gara eta horrek eskura ditugun energia baliabideak eraginkortasunez kudeatzea derrigortzen gaitu. Ildo horretan antzeko ezaugarriak dituen instalazio bat bultzatuko du Basaundi baiaran. 850.000 euro gehiago inbertituko ditu 1.100 metro karratuko eremu batean 266 eguzki plaka jartzeko aukera emango duen instalazio bat erekitzeko udal lurzoruan. Azken horien helburua Euskadiko eraikinen deskarbonizazioan aurrera pausuak ematea da. Autokonsumorako energia komunitatearen proiektua Basaundi auzoan bertan. Gipuzkoako Foru Aldundiak azaldu duenez era berean bateriak instalatuko dira, gehiegizko energia bildu eta biltegratu ahal izateko, eta horrela baliabidea ahalik eta hobekien optimizatzeko. Ostera ingurumenari lotuta, Fridays for Future kolektiboa ostiral honetan mobilizatuko da klimaren aldeko greba globala dela eta urtero egiten den greba da hori eta energiaren demokratizazioa eta lurralde autosufizientea izango ditu lelotzat. Donostiko eta Iruñeko Fridays for Future mugimendua ostiral honetan mobilizatuko da klimaren aldeko greba globala dela eta urtero mundu mailan deitzen den greba da hau eta energiaren demokratizazioa eta lurralde autosufizientea izango dituzte lelotzat. Fridays for Future mugimendua gogorarazi du inoizko udarik beroena izan dugula eta suteek milaka hektarea erreomen dituzte aurtengo uda honetan ere. Hori hala, krisi energetiko gogor batek kolpatu gaituela adierazi dute eta ezegonkortasun politiko eta sozial honen aurrean herritarrak mobilizatzera deitu dituzte. Iruñean arratsaldeko 6:30 ekingo diote Merindades plazatik mobilizazioari eta Donostian berriz arratsaldeko 6etan Bulebarren. Jon Parot eta Jake Snell euskal presoen baldintzapeko askatasun eskaerak onartu ditu Parisko dei auzitegiak bakegileek jakinarazi dutenez. 1980ko apirilean atxilotu zituzten biak etaren Argala komandoko kide izatea leporatuta eta biziarteko kartzela zigorrera kondenatu zituzten. Parotek 2025tik zuen baldintzapean aske gelditzeko aukera eta Snellek 2008tik. Bihar estreinatuko dute Belodromoan Ainhoa filma, baina ez da egileek eskuartean darabilten kontu bakarra izan ere, filmaren soinu banda ere argitaratu dute. Bada Elkar diskoetxeak argitaratu duen vinilo bikoitza itzaki hartuta, ekoizpeneko protagonistei elkarrizketak zuzeneko musika eta bestelako bitxikeriez. Osatu da gaur ikusgai izango den musika zuzenean saioa gaueko 10etan, adiegon 11 telebistara eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Hauek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituena. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eusatarian, gero arte.
Skyline.